Kaixo nik genuen Franco ezagutu, Tejerok ez zidan makurtzeko agindu. 5 urte badira ez zutela lortu, herri honen hitza ez zutela isildu. Egunkari bazan euskaraz dandana, agian haientzat tortura makala. Hori baldin bada zuen delitua, barkatu baina denok terrorista gara. 10 urte, seminarista bezala, 10 urte, ez egit. Baina ez gendun ezer hori izan apaiz gai bezala. Finean badakigu bakoitzak zer esaten duen, politikari bakoitzak, eta horren beste iragarki iritzen zait soberan dagoela. Ez duela pena merezi horren besteko iragarki egitea partide bakoitzako. Argi daukat zein behar dudan, beraz paper horien jarri dauzkatzen entzeko hernia. Eskerrik asko ondisa herriako langile guztiek eta zorionak halako kuraiaz eta duintasunez egunkariaren lekuko galerazia jasotzeagatik eta egunero guk hainbeste behar dugun berbak luzatzeagatik. Hau da, zaindu maite duzun hori, eskerrik asko dan hori. Bueno, vamos a ver. Ya se agosté. Ahí borre. Ahí viato. Llama. A ver, Vizcarra hoy. Hoy. Baina erraiten nuen, Fillon etorri delarik. Lazaren
con que profeta en su tierra. Profecía, visión primera, anticipada, una primera creencia. Siempre el profeta lo es en su tierra, siempre, lógicamente, que no esté deshabitada. Zaldi semea naiz. Arrizko friso batean naiz bizi. Nire aitarekin trostan. Nire Gurea da bainitza! Eutxio Gazteiz! Txapelduraren magia eta gizartena txapela Amets, Arzaluzi! Nere zorionak hartu Txapel bana denek merezi zuten Txapel bana denek merezi zuten Krisian gaudela Krisian hori parte gaudilena kontua eta gezurra da. Krisia badao, baino batzuk ibiltzeute beren bortxak gizentzeko. Negozioan bai, pixka bat notatzea, nabaritzea, baina, bueno, telebistan nabaritzea asko. Hor bai, hor pila bat, baina bestela, bueno, momentu zua indikan hor gabiltza. Euskaraz bai, euskaraz bai, euskaraz bai. Bertsolari txapelketako txapelduna Igor Elorza.